Bueno, hasiko gara. Arratsalde denoi eta ongi etorri Naziontza taldeak antolatu duen hitzaldi ziklo honetara eta hitzaldi ziklo honen laugarren hitzaldia. Dakizuenez, hitzaldi ziklo honen izenburua abertzaleak da eta ziklo honen bidez Euskal abertzaletasunaren garrantzia handiko 5 figura ezagutarazi nahi ditugu. Aurreko hitzaldien aurkezpenetan aipatu nuenez, Euskal abertzaletasunaren historia ez da oso ezaguna gure artean, eta horren bestez, Euskal nazionalismoan lorratzakona utzi duten 5 pertsonaia erreferentzialak publiko orokorrari aurkeztea bururatu zitzaigun. Eragin handiko figurak dira gure zikloan aurkezten ari garenak, zaila baita gaur egungo Euskal abertzaletasuna ulertzea haien ekarpenak antzakotzat hartu gabe. Ziklo honen lehenengo hitzaldian, Edurne Alegria itzultzaileak Manuel Larramendiren figura aurkeztu zigun. Bigarren hitzaldian, Xabier Irujo historialariak Sabin Aranarena. Hirugarren hitzaldian, aldiz, Nerea Zurmendi kazetariak Elias Gaiastegi gudariren lana azaldu zigun. Gaur, laugarren hitzaldi honetan, Telesfor Montzonen figura ezagutuko dugu Pako Zuruperen eskutik. Telesfor Montzon, 20. mendeko abertzaletasunean, arrasto sakona utzi zuen politikarietako bat izan zen, ibilbide politiko korapilatsua eta baita batzuetan kontrasainkorra izan zuen, lehenengo Eusko Jaurlaritzaren kidea eta baita erbesteko Jaurlaritzarena ere. 20. mendeko 50. hamarkadaren bukaeran EAJ-PNV-tik aldendu zen, pixkanaka eta ezker abertzale berrira hurbildu zen. Bertan militatu zuen, irrika handiz, bere bizitzaren azken urteetan. Honetaz guztietaz hitz egingo digu gure gaurko gonbidatuak Pako Zurupe. Pakoren aurkezpena egingo dizuet jarraian. Pako Zurupe Elortza, Azkoitiarra, Euskal Filologian doktorea da. 2010 urtean doktoratu zen, 1940ko hamarkadako euskal literaturari buruzko tesiarekin. Euskarazko irakaskuntzan jardun zuen, bere ibilbide profesionalaren lehenengo urteetan, Legazpiko, Azpeitiko eta Pasaiako euskaltegietan. Gero, Pasaiako udaleko euskara zerbitzuan egin du lan. 20. mendeko euskal literatura ikertu du batez ere, eta baita euskal kultura modernoan eragin handia izan duten hainbat egileren lana ere. Nemesio Etxaniz, Andima Ibiganabeitia, Etien Salaberri edo Jokin Zaitegi esaterako. Idazle gisa, 11 artikulu idatzi ditu euskal komunikabideetan. Besteak beste, Jakinen, Eganen, Euskaldunon egunkarian, Berrian, Argian edo Zuzeun, eta baita liburu batzuk ere, Euskal Herriko historiari, kulturari eta gatazka politikoari lotutako pertsonei buruzko biografiak edo saiakerak. Bere lanen artean honako hauek aipa litezke. Txigarregiren borroka abertzalea, 2016koa, Telesfor Montzon aristokrata abertzalea, 2018koa, Euskaldun abertzale baten burutazioak, 2022koa, buktegia eta digitala, errepresioa estatu frankista berriaren zimendu, 1956-1958, 2023koa, eta azkena inmigrazioa eta abertzaletasuna 2024koa. Aurten, laster, 20. mendeko pentsamendua Josea Zurmendiren Talaiatik izeneko liburua argitaratuko du Euskal Herriko Unibertsitatearekin. Bertan, Josea Zurmendik, Hoixe, Gandiaga, Ricardo Arregi eta Txillardegi nola interpretatu dituen azaltzen du batetik
eta bestetik Jose Azurmendik Etaren eta Espainiako gobernuaren arteko gatazkaren testuinguruan kontzientziaren askatasunaren alde adierazitako argudioak. Esan bezala, 2018an Telesforeo Monzoni buruzko biografia idatzi zuen Pakok, eta beraz, esan liteke gure gaurko personaia oso ondo ezagutzen duela. Nire aldetik, besterik ez, eskerrik asko Pako gaur gurekin egoteagatik, eta hitza pasatuko izu. Bai, entzuten da, bai, entzuten da ez? Bueno, bai. Bai, igual txuret. Ez zaio pizten, no? Bueno, entzuten da ez, horatzean, bai. Eskerrak ez eta proiektori ikarri. Bai? Bai? Horrein bai ez, baina. Bueno, lehenengo gauza, noski, eskerrak ematea Josu Alberori, aurkezpenagatik, eta ona gonbidatzeagatik, abertzale erreferenten zikloen barruan, Telesforo Monzoni buruz hitz egiteko aukera emateagatik. Gaur egunean abertzaletasuna dakizuen bezala ez dago modan, gehiago dago, ongizatea eta horreko zera daude, beste gauza batzu daude modan, abertzaletasuna zoritxarrez ez. Eta Telesforo Monzon horretatik beti izango da abertzaletasunaren inspiratzaile eta pentsatzen dut jendea abertzaletzeko figura bat izan dela. Berez, bere jatorria ezagututa, nun jaio zen, bere familia nolakoa zen, ikusita, ematen zuen, izan behar zuela, monarkiko espainolista bat, igual pixka bat regionalista ere bai, baina ez zuen ematen inundik ere, bere ibilbidea abertzale izango zela, eta 7 eta 8 urtekin edo abertzaletu zen, nolabait konbertsio bat bezala izan zuen, eta handik aurrera 50 urtetik gora eman zituen abertzaletasunaren aldeko lanean. Ez zuen lana egin bere ondarea, bere patrimonio familiarra eta abar handitzeko. Zorionez, familia izan dezagun aberats batean jaio zen, eta normalena izango zen, ni hemen jaio naiz eta ondorengoei nik jaso dudana baino gehiago utz diezaiedan, ez? Baina ez zuen hori egin, ibili izan horretan ez, beste ozertan ez dezagun, ibili izan euskaltzaletasunaren, euskal estatuaren, independentziaren aldeko borrokan ibili zen. Bueno, noski pila behatzen duen lauan jaio zen eta fase ezberdinak izan zituen, da saiatuko naiz pixka fase horiek azaltzen. Labur xamar ibiliko naiz eta saiatuko naiz gauza aspergarri bat ez egiten. Zuek ez aspertzen, zuei ere eskerrak ematen zuet, tortzeagatik, gaur egunean hitzaldiak eta ez daude oso modan, erresago da kanean egitzea, da berriketan, eta eskertzen zuet etorri izana. Oso luzea hitz eman naiz, zuen mostuta galderak egin, berez tartea galderak egiteko gero dago, baina, printzipioz, niri berdin zait, tarte bat aire naizela mostu eta egin daiteke hori ere. Lehenengo, bere familia eta hori, berez hasi nintzen Txillardegi liburuz egin nuen liburu eta gero azterlana egin nuen, eta gero
txillardegik eraman ninduen Telesforo Motonegana, ez. Lagun handiak izan ziren, naiz eta, adinez Telesforo Moton txillardegiren aita izan zitekeen, 25 urten atea zeukaten, eta hala ere nahiko ondo etorri ziren eta harreman handia izan zuten. Eta importantea da, ze hori azpimarratzen. Baina natorren lehen esan dudan puntu horretara ez. Familia aberats xamar batean sortu zen. Eta bakizue familia asko markatzen duela. Orduan, berez jaio zen, gu orain hemen gaude Basozabal jauregian eta solako etxe batean jaio zen ez. Bergaran, Olaso Dorrean, oso ondo jarrita dago, seguru batzuek ezaguten duzuela, gehienok, denak ez, baina ezagutuko duzue. Eta garai bertsukoa da ez, gura eta hau, eta, berez jatorrian familiak, normalean olako jautxoak eta hemengoak esaten zuten inkizidorea izan zala, errege katolikoen garaian egin zula fortuna, eta haien ere igualtxu ez, normalean olako jendeak olako, diruiturria olakoa izaten zuen ez. Eta orduan, kasu honetan, nahiko erresa da jarraitzea pixkat hauen historiak, kartak daudelako, gutunak, alkarri egindakoak eta hola, karta horiek, esan nahi dut, Telesforo Motonen aitak, aitonak, eta arrebak eta egindako gutuna daude, eta gutun horiek irakurri ditut. Eta hortik atera pixkat informazioa, ez dela nola arraio jakin behar duzu, 1904an jaiotako persona baten berri ez. Ahoz, eta izu horren beste iristen. Orduan, hor ikusten da, nolabait, nahiko bizimodu endogenoa izan zutela, beraien artean, harremanak beraien artean izaten zutela, eta herritarrekin apenas harremanik zeukaten. Harremanak zeukaten morroiekin, eskameekin, olako zeakin. Eta Telesforo Motonen aita euskalduna zen, baina noski jauntxoa zen, Bergarako jauntxoa zen, eta euskaraz egiten zuen, hori, elektrizista etortzen bazitzaien dutzea, konpontzea barekin, edo morriekin, edo neskamekin egiten zuen. Baina bere lagunekin daula berderaz egiten zuen, ez. Hori gero Telesforo Motonek salatu egin zuen, ez. Esaten zuen, jauntxo hauek herria maite zutela, berako esaten zuen. Zuek zepetatzen zuen beste gutu bada, baina maite zutela, baina euskara baztertu egin zutela, erdera hartu zutela eta horrek nolabait espainoldu egin zituela, ez? Espainolizatu egin zituela eta baina hori gero berak salatu egin zuen. Baina berez txikitan ibili izan, ama Sevilla jaiotakoa zuen, baina amaren aita, aitona Guatemalan jaio eta Kostarrikako konsula izan zen, Kadizen eta Sevillan ere. Eta orduan, gero, ez dakit seguru, ezagutu zuten elkar Telesfororen aitak eta amak, kontua da, aitaren aldetik zala Telesforo euskalduna, euskalduna zan, bere aita Vicente Monton euskalduna zan, eta bere aitona zuen Telesforo Monton, Zurbano, eta hortik zetorkion izena eta bizena Telesforo Monton. Eta horiek euskalduna ziren, eta bazeukan adar bat, EAJ-koak osaba bat, EAJ-ko Gipuzko buru batzarreko burua izandakoa, eta bazun familian adar nazionalista bat, baina behauek familian ikusten da gutunetan daula, gainerako familiakidek ez zutela oso ontzat hartu Telesforo Sevillako horrekin eskontzea.
izena zuen Concepción Ortiz de Urruela Ceballos, ama, Kontxa. Eta Bergaran uda pasatzera juten ziren Donibane Loizunera. Eta Donibane Loizunen, gaina institutu telesforo etzan eskola jun. Buezela, bengo eskola eta etzan jun. Etxera etortzen zitezkion, kapila hau ez zeukaten etxean, eta gero, bat ere bai, institutiza frantzesa irakasteko, frantzesa etxean ikasi zuen, eta sarri juten ziren Donibane Loizunera, eta noskian frantzesa ikasi zuen, eta kasik frantzesa espainola hiru hizkuntza egiten mugitu zen txikitatik. Eta euskara bizket gero atzendu intzitzaion, bera Madrilera juntzan zuzenbide ikastera, telesforo, ez dut urte ikasle hona zen, ikustu ez dituren txarra zala, eta denbora mordoa pasatu zuzenbide horrekin. Eta gainera ez dut uste oso zaletu, asko gustatzen zitzaion horik zuzenbide kontua, eta Madrilen, pentsat, Madrilen zegoela justu kontatzen du berak oso modu fantastikoan gertatu zitzaiola abertzale sentitzea eta nolabait konbertsio nazionalista, ez? Ikasten ari izan da bar, da handik bueltatu zen eta postakit oporretan, edo igual da, handik etxera zetorrela berak esaten du ikusizula emakume hartzain bat ikusizula hartxaban eta aldi guztakinu eta nolabait beak sentituzun alako beste batzuk zalditik erortzen dira, alako bat ikusizun eta sentitu zen, abertzale sentitu zen, eta esatu ni euskatu gana, ginen espainola, eta Madrilekiko kontraste horretan sortu zitzaion berari abertzaletasuna. Eraz, oso modu arraroan, eta, bere familiatik arraroa izan zen hori sortzea ez. Kontua da, importantena da, guretzat hori gertatu zitzaiola, eta zaienazio hori, beste bat izan zuen bezala honek, hori izan zuen, bukazio hori sortu zitzaion, eta 50 urtetik pasa egin zituela ideal hori horren bila horren atzetik, eta lan asko egin zuela, eta hori aitortu bertzaio abertzale handia izan zela, eta gainera juntzan inkrestendu, gora juntzan, ez? Hasi zan gerra horretik, Otamaxiko gerra horretik hasi zan politikan, Otamar bigarren errepublikaldian, gero errexena dimisioa emantzun Eusko Jaurlaritzatik, eta errexena zan bera entzat, alde batea uste arroioiek, eta bera diroa bat zeukan, eta ondo bizitzea Donibane Loizunen, jarraituzun politikarekin lotuta, oso lotuta, eta gero azkenengo urteak benetan oso gogorrak izan zituen, azkenengo urteak desobedientzia zibilak egiten, eta gorak egin zuela nolabait konpromisoan. Euskal Aberriarekiko konpromisoan gerotak gehiagora jo zuen. Lehenengo nik azpimarratuko nuke, batetik esan dizuet, arraro xamarra halako familia batetik zera hori gertatzea, gertatu zen. Eta abertzale sentitzearekin batera, gero beak aipatzen ditu, hortik aparte ze irakurri zuen, Engrazio Arantzadiren Kizkitzaren liburu bat aipatzen du, da gero aipatzen du mitinlari bat, Bigarren Errepublika aldean bakizuen mitinak eta izaten zian, eta hor, Altzeta izeneko bat aipatzen du, Linazasoro, aipatzen du, eta berak esaten du, nolabait esplikatzeko bere abertzale bihurtze hori, esaten du berak, Carlos Linazasoro Altzeta izan zuela nolabait hemen aurreko hitzaldian iznitzan egon, baina seguru komentatu zuela
Gaiastegi adibidez gudari aitak eraman zuen berarekin 14 urte zitula Sukarrietara, Sabino Aranaren hitzaldi batean, nolabait txikitan hartu zuen abertzaletasuna, baina honek nundi hartu zuen abertzaletasuna hori, eta berak esaten du, nolabait berak zortziola Altzetari nazionalista izatea. Hau, gaztelaniaz dago zein da, y para Altzeta unas palabras. A él se debe que yo sea nacionalista. En aquella odiosa dictadura, Primo de Riveraren dictadura salida, en que se fisgaban hasta las escuelas de nuestras aldeas por ver si en ellas se hablaba el euskera, y si lo hablaban, se clausuraban. Cuando un día cundió la voz de que un maestro era nacionalista, bastó esto para que un delegado le tuviera una noche entera escribiendo «Yo soy español». En aquellos años en que decir «yo soy vasco» era un delito, se reunían en Aitzorros, Leitz Gatzagan, los mendigoizales. Abajo las escuelas vascas cerradas, arriba el cielo azul. Altzeta con los puños cerrados predicaba patriotismo. Pero aipatzen du Engrazio Arantzadi Kizkitzaren La Nación Vasca, La Casa Solar Vasca liburua aipatzen du, Sabino Arana ere bai, baina batez ere bipinlari hori Altzeta eta gero Primo de Riveraren diktadurak ere garrantzia handia izan zuen, ez? Errepresio handia, euskera debekatua eta bat, eta diktadura horrek ere sortu zuen Telesforo Mozorengan konpromisoa, ez? Aberriarekiko konpromisoa. Eta abertzaletzea eta euskalduntzea bat izan ziren. Euskara pixka baztertua zukan, frantzesa eta espainola hartu zekizkien, eta juntzan Tolosako urkizura juntzan euskara hobetzera, ikastera hobetzera juntzan. Eta han ezautu zituen Horixe, Lizardi, Labaie ezautu zituen, da giro bat ezautu zuen, eta hor, bera ere hor txertatu zen. Gero, etorri zen Errepublikaldia, eta pixkat laburtzeko Errepublikaldian mitin asko eman zuen Jose Antonio Agerrerekin eta Manuel Irujorekin batera. 250 bat mitin eman zituzten, lau 5 urte horietan, 5 urtetan eman zituzten. Nafarroan ere bai, Nafarroa garaian 250 bat eman zituen. Eta batutan harrika egin zieten, da iesi joan behar izan zuten, Ribera aldean daula, berak kontatzen du, arazoak izan zituztela Euskal Abertzaletasunaren aldeko hitzaldi horietan. Orduan, hizlari bezala fama hartu zuen eta hizlari handia izan zen. Eta berak aipatzen du, autonomi estatutuaren borroka importantea, baina hori baino importanteago, eta azkunduratu nahiko nuke, berak onera esaten du, hau ere erderaz dago, berez, Zarautuzko eskoetxean euskeraz egin zuen, baina gero egunkariek erderaz eman zuten horren berri. Eta horrela itzulita bintzat, nik ez dakit Telesfororen hitzak zein izan ziren, baina yo no sé si se ha de conseguir o no el reconocimiento del Estatuto Vasco. Debe ser para el nacionalista aspiración de segundo orden el logro de esta aspiración. Nuestro ideal debe ser crear la patria. Despertar el sentimiento nacional en el corazón de los vascos. Aprovechemos los momentos para hacer vibrar el alma vasca y una vez despierta esta, no morirá nuestra patria como no ha muerto ninguna pequeña nacionalidad consciente de su destino. Irlanda, Finlandia, Checoslovaquia, etc. Itzaldi, ze horietan mitinak eman zituzten hemen, abertzaletasuna predikatzeko, abertzaletasunaren alde egiteko eta abertzaleak sortzeko, proselitismoa esateana, eta Madrilen diputatua izan zen, eta Madrilen entzun hola parte hartze ikeragarria izan, Aitor Estebanek eta bezala ez, baina pintzat parte hartu zuen, da hitzaldia bintzat famatu egin zuen. Hor, lehenengo zati bat irakorriko izan, eta gero horrela ingoet, ez dela, naiz iritsiko, bera larota batean hiltzan, ez? Pixka moiten espanaiz, denbora izango.
zeak esaten zuen, Calvo Sotelok esaten zuen, el nacionalismo vasco, tal como lo cree, lo define y lo pontifica Sabino Arana, es un sentimiento de independencia vasca, fundado en el odio a los españoles y a la nacionalidad española, en el odio a la historia de España. Y así ha podido decir Aranzadi, uno de los exégetas más autorizados del nacionalismo vasco, que Baskonia tiene que borrar, tiene que deshacer los 10 siglos de disipación que ha vivido la raza vasca, y llama 10 siglos de disipación a los últimos 10 siglos en que se ha constituido la unidad española. Bueno, Madridko kongresuan sekulako txaloak josizkioten Calvo Sotelori. Eta, gara, zeuden Monzon, Jose Antonio Agirre, Irujo, horiek esan behar zuten, eta lehenengo ateatzen Monzon izan zen. Oso osarta izan behar zuen, lotxagabea, zentzu honean, eta lehenengo bera atea zen. Eta esan zuen, gutxugora era, zati bat, lo que yo digo, señores, es que en la trayectoria de la historia de España hay un momento, precisamente aquel en que nosotros éramos soberanos y libres, como lo habéis visto aquí, en que dependía de España medio mundo. Y señores, ¿dónde está ese medio mundo? ¿Dónde está nuestra gran potencia? ¿Qué ha sido de Filipinas? ¿Qué ha sido de Cuba? Cuando un pueblo pide a España la autonomía, España, en vez de autonomía, envía lo que por lo visto va a mandarnos ahora el gobierno, persecución. Entonces, la voz de libertad de un pueblo crece. Jartzen du paréntesis artean, grandes protestas, jendea protesta. Llegará un momento en que la autonomía que vosotros ofrezcáis a nuestro pueblo ya no les satisfará. Cuando todos los vascos os reclamen más que una autonomía, entonces será cuando queráis concedernos un trocito, pero puede ser tarde, como lo fue en Cuba. Grandes protestas que duran largo rato, jartzen du. Uste zuen, Telesforo Monzonek, Espainiako Kongresuan, ez zuen lortu Aitor Estebanek zela txaloak egizu Aitor Estebanek, eta urtein ditu eta oradore hona eta barta, txalo zaparra da lortu du. Telesforo Monzonek eta hori protestak zate zituzten, eta beste espiritu bat zeukate, beste eza bat zeukate, eta hala hartzen zituzten ez, Madrilen. Eta, gero olakoak ikusita, Telesforo Monzonek esaten zuen Franco hitzanean, garai hortan gero, horretan zentratuko naiz, zertaju, berbeu, ara. Han esaten dizute, espainolatzea, orduan espainol bezala japatu, da bestela zeite zuen, esaten dute. Orduan, berak Franco hitzanean ez zuen erreforman sinistu eta hori laizter esango ditu. Baina momentun esaten zuen. Madrilen ez zuen txalorik lortu, protestak lortu zituen. Gero torri izan gerran, bakizue, Telesforo Monzoni kargo importantea eman zioten, gobernazio sailburu izendatu zuen Jose Antonio Agirrek. Jose Antonio Agirreren lagun handia zan, Jose Antonio Agirre berez bilbotarra, baina Bergaran zuen jatorria eta Bergarara juten zan, lagun egin zian, eta, Telesforo Monzoni da Jose Antonio Agirre oso lagunak izan zian. Eta orduan, harek izendatu zuen gobernazio sailburu. Eta gobernazio sailburu ez zuen izendatu kasualidadez. Esatzu, honi emango jo, gobernazio sailburu bakizu da barne ministroa, bakizu neko marroia izaten da, marroia zaila ez izaten da. Orduan, zergatik eman zioten, gero, Telesforo Monzoni badauka karta bat bilatzen da berrotan laukoa, eta han ikusten da zergatik eman zioten. Eman zioten, ez dakit ezageratu ingoetan, baina nik uste zan egiteke da, eman zioten eskuindar atxilotuekin biguna izan zedin. Erregia, zuek kontuatu behar zuen, Bilbo, Bizkaia eta Gipuzkoaren zati bat, Ota Hamazazpiko ekaina arte, libre,
buru jabe izan zen, errepublikarekin egon zen, eta ez, frankistak etzian, frankistak Araba belaixe bere, Nafarroan bereiek izan ziren zean ez, baina Araba ere berehala frankista izan zagun, Franko zaitu, baina Gipuzkoan da Bizkaian, errepublika eta nazionalistak eta ontzien nagusi izan zagun 9 hilabete ditan. Eta 9 hilabete ditan atxilotzen zituzten eskuindarrak, karlistak, eta horiek arriskuan izan zuten bizila, batzuk ere zituzten, batzuk atera zituzten, eta hor nahi zuten, eta Telesforo Monzonek nola bere familia eskuindarra zen, eta asko karlistak eta zea ziren, eta hau jartzen badeo, hau biguna izangoek ezeakin. Eskuindarrekin edo frankistekin edo fazistekin. Odo horretik jarri zuten Gobernazio Sailburu. Berak kontatzen du, berak esaten du karta batean. Gobernazio Sailburu bezala, ez dakit nola baloratu, baina bintzat, zea bat eukizun, mantxa bat edo orban bat edo zea bat eukizun. Eta hori izan zen, 37ko urtarrilaren lauan, fasistek edo frankistek bombardatu zuten Bilbo eta batzuk hileintzian edo, ez zen, askotan bombardatu zuten Bilbo ez eta, baina, egun hortan, Bilboko jendea dana manifestazioan ateazian, 4.000 osatzen dute ez dakitzen bat, eta juntzian preso eskuindarrak zeuden espetxeetara, konbentuak eta espetxe bihurtua zeuden, Karmelo eta dakitzen da juntzian, da guztira 204 preso hil zituzten. Orduan, Gobernazio Sailburu Telesforo Monzon zen. Eta harrigarriena da Joan da Juriagerrak eta nolabait nazionalista buruak asko kritikatu zutela Telesforo Monzonen jokabidea. Eta esan ziotela zuten ere, hau dimitiarazi zazu, ez du ondo jokatu ze hortan, eta berrendo hortan. Eta hor, pixkat ibili nahi zori zaiten, aztertzen eta hor badago ingles baten liburua, Esterren liburua, eta Ester hori izaten dute nazionalista zea zala ez. Nazionalista famako edo bitzat simpatikoa zala, simpatizatea zala, eta horren ematen du horren lekukotasuna pixka bat, ez dala oso pixka partziala dala, baina beste lan batzu behin dituzte nahiko inpartzialak, teoria mitzat. Eta horiek garbi izaten dute, Telesforo Monzonek ondo jokatu zuen, eta gaina osat jokatu zuen. Zean, hor pasatu zirenean Gobernazio Sailburua zehon lekutikan, zea hori manifestazio hori 4.000 eta jendea berotuta zegoen. Aurreko egunean keuntzien bombardaketak eta jendea bero zijoan eta presoak zein berritugu, hilein berritugu eta bat. Eta honek hitzaldi bat egin ziren balkoitikan, eta urrengo eguneko prensan horrela azaldu zen bintzat, zantzun, ciudadanos, aquí está el gobierno, cumpliendo con su deber. El gobierno está dispuesto a afrontar todos los peligros y todas las responsabilidades, cada uno en su puesto. Y gracias a eso Bilbao no ha tenido que lamentar ninguna catástrofe en el día de hoy. Yo tengo la absoluta seguridad de que todos vosotros, como ciudadanos conscientes que sois, sabréis cumplir con vuestro deber. Ciudadanos, lo que quieren los aviadores, lo que quieren los fascistas es desmoralizarnos. Nosotros debemos responder a eso con serenidad y trabajo. Serenidad para comportarnos como nuestra conciencia nos obliga y trabajo para ganar la causa y vencer al adversario. Cumplir todos con vuestro deber y que esta manifestación se disuelva. Gero izan ziren sarraski batzuk esaten dute sozialisten batalloia izan zala, erruduna izan zala, ban zegoela eta ahi izan ziotela eta zehajuteko eta hori egiteko eta ahi berriz batzu behintzat manifestariekin batera egin eta zehan da. Total, behintzat askok Telesforo Monzonen jokabidea egokia izan zela eta ausarta izan zela, ze gero bera
juntzan zeitea, horiek zarraski horiek geldiaraztera juntzan beste astigarrabia komunista eta grazia sozialistarekin batera, eta ertzaintza berak sortu zuen, eta bi baldintza jarri zituen, bat euskaldunak izatea, eta bestea altura bat eduki behar zuten, eta gero ertzain motorizatuak ere bai, beste batzuk, eta ertzaintzaren sortzailea bera izan zen. Gerra galdu, gero Gursen Gernika berri sortu zuen, horre ere nahiko protagonismo izan zuen, eta aurrera egingo dut. Gero beste 5 urte egin zituen Mexikon, eta Mexikon oso ondo konpondu zen Sostenio Agirrerekin. Bi helburu nagusi zituzten, bata zen Galeuska indartzea, Katalunia, Galizia eta Euskadiren aurretik ere 1903an sortu zen, gero bestean da hori nolabait indartzea nahi zuten, Espainiaren zentralismoa hausteko nolabait, eta gero bigarrena zen importantena nahi zuten Euskadiko sozialismoa Espainiko sozialismotik bereiztea, nolabait benetan nahi zuten Partido Sozialista de Euskadi, baina independentea soetik hori nahi zuten. Eta bat egontzen presto horretarako Santiago Aznar, belako bat, horrek onartzen zuen Euskadiko Partido Sozialista sortzea independentean nolabait Madrildik. Baina Prietok eta ez, eta Prietok irabazi zuen, eta hori ahalegin horrek porrot egin zuen. Gero, ja kokatu gaitezen, berota 6an, nik uste Mexikon, zoriontu izan zela, ondo ibili zela, ondo konponten zan zeakin, Sopenak erekin, eta nik uste berak esan, uste irakurrita, nik ez asmatzen, baina berak, garai hori oso zein zula ez. Karkatu. Baita ose. Ondo bizi izan zara garaiatan, ondo bizi. Mexikon zegoen erbestean da, baina, harreman ona eta zerta. Eta, kontxo, esperientzia bidanak izan zituen, Madrilen bizi izan zen 3 jotaioekin etxe baten, kongresuan lan egiten zutelari, gero gerran nolako Gursen ere bai eta bar, eta zer dela eta 1953an eman zuen dimisioa. 1953an beste inor baino lehen, errebesteko Eusko Jaurlaritza, por cierto, lehen esan dut, gobernazio sailburu, ondo. Gobernazio sailburu izan zen gerra aurrean, eta gero, berota 6an, Josepin Agirrek kultura konseilari izendatu zuen. Lehen esan dizuet, gobernazio sailburu izendatu zuela Josepin Agirrek biguna izateko eskuindarrekin. Eta gero berak idatzi zion berota lauan, lehen esan dit, baina berriro beste ñabardura, beste matizazio bat egiteko. Eta esaten zion Josepin Agirreri, oain ezkerrak irabaziko du, Franco nola 1954, orduan bigarren mundu gerra ikusten zen argi eta garbi zenek irabaziko zuen eta zenek galdu, eta orduan, Franco nola alemanekin eta italiarrekin da zekin zen, orduan ematen zuen Franco bota ingo zutela, eta orduan nolabait ezkerra edo izango zela nagusi edo errepublika itzuliko zen. Eta orduan, esatzen zion, oain errepublika etortzen baldin bada, ni gobernazio sailburu, ez hobe da beste bat, ez dela nolabait. Eta orduan, kultur konseilari izendatu zuen, kultur konseilari ez zuen izendatu, kasualia ez, ja ordurako barkuan, ia urte bete pasatu zuen, Marseillatik zehara, Estatu Batuetara, Mexikora, behatzi hilabete, 11 hilabete ez da izan bat, 1950 batean, ia 1950 osoa pasatu zuen, barkoan pasatu zuten.
Aukera izan zuen, aukera aprobetxatu zuen, aukera izatea gauza da eta beste aprobetxatzea bertarako. Aukera aprobetxatu zuen poema batzuk idazteko, eta urrundik izeneko poemak han idatzitakoa dira barku hortan, alzina bakarrik ez gero beste batera, barkun idatzitako zer dira. Eta orduan esan nahi horrekin, ja famatxo bat zuela, poesia batzuk egina zen, eta orduan kultura bazitun turkezkak eta gainera zen, eta izendatu zuen kultur sailburu. Hala ere, Pelota Mairuan dimisioa eman zuen. Zergatik eman zuen dimisioa. Bi arrazoi aipatzen zituen. Bata, erbesteko Eusko Jaurlaritzak jarraitzen zuela Espainiako Errepublikari lotua ez. Espainiako Errepublikarekin lotuta jarraitzen zuela, eta honek esaten zuen, Espainiako Errepublikaia pikutara junta, galdu intzun gerra, eta hoan ja Errepublika ez duen zer pintatzen, zertan nahi guen Errepublika babesten. Eta gainera hori arrazoi bat, eta biharra esan zuen, eta euskalgintza, euskal identidadea, euskal kultura bultzatzen ez gea nahikoari, ez gea euskal kultura bultzatzen. Eta bera, Donibane Lohizune jarri zenetik, ibilizan batetik antzerkia, begirale taldea zituen, aktore baino gehiago zuzendari lanean, eta gero berehala egin zuen lagun Pierre Larzabal, eta Pierre Larzabal antzerki testu ugari sortu zituen, eta etxaun sortu zuen famatua, eta sarekin antzerki munduan sartu zen batetik. Gero zera bat ere sortu zuten, 58an Manu Sotarekin batera Eusko Ikaskuntzaren kongresoa antolatu zuten, eta ibilizan burubelarri kulturako gauzetan. Baina, esatik zuen, berak ikusten zuen, Eusko Jaurlaritzak, erbesteko Eusko Jaurlaritzak, ez zuela nahiko lan egiten euskal kultura bultzatzeko. Eta orduan, dimisioa emateko arrazoi bat hori izan zen, da bestea baso dizuen, Errepublikarekin lotuta. Eta bera esaten zuen, Kontxo, Nafarroa Euskal Herria da, Euskadi da, eta garaiatan Euskadi bakizu 7 provintzia zian, gaur Euskadi 3 provintzia bakarrik EAR izatzen zaio, garaiatan Euskadi izan da, ulertzen zen Ipar Euskadi, Hego Euskadi, eta Hego Euskadi 4 provintzia, Nafarroa garaia barne. Orduan, Nafarroan ez da aztu behar, erreketeak eta asko euskalduna ziela eta berak esaten zuen, kontuan izanik egoera politikoa eta ezin dugu baztertu eta ibilizan, politikoki ibilizan, beste horre gontzen 1907-1908 alternatiba monarkikoa. Franco botatzeko pentsatzen zuten aukera bakarra izan zitekeela Don Juan de Borbón zeitea ez. Franco alde batea eta Don Juan jartzea estatu buru Espainian, eta horrek hori hobea izan zitekeela, Franco kentzea ez. Eta gero horrek porrot egin eta horri bilizan pixka eta asunto hortan. Baina importantena da, berak hori ja, 53an, nortasun handia erakutsi zuen, erbesteko Eusko Jaurlaritzatik dimisioa emateko. Hasieran Joxepen Agirrek ez zuen onartu nahi izan, berez 53an eskatu zuen, da 56an onartu zion. Parisen lehen eusko biltzarra egin zutenean, berak kritiko agertu zen Eusko Jaurlaritzak zeraman bide politikoarekin, eta alde horretatik ez. Baina dimisioa emateak noski ez zuen esan, ni nahiko lan egin dut aberriagatik, birua badaukat, eta bizi nabil ondo, eta aberriaz ardura daitezen beste batzuk. Ez jarraitu zuen alare, burubelarri euskal pera independentea zen, eta nabean izan euskal estatu bat sortu, eta hortan implikatu zen berriro ere. Nola implikatu zen berriro hortan? Asko egin zuten, horretxe hasi izan ja, eta bakizue 50ko hamarkada bukaeran, eta
ieslariak edo errefuxiatuak edo erbesteratuak iristen hasi ziren, abetako bat izan zen Txillardegi. Eta nolabait, zaiteko pixkat, merezi du aipatzea, gero Carmelo Landak urrengo hilean zehatzago eraziko dizu, baina Txillardegi ezautu zuen berrota 17 dola, Txillardegi harrituta geratu zen ikusi zuenean nola bizi zen Telesforo-Monzon, ze Telesforo-Monzonek deskameak eta zeuskaten etxean, eta nonbait bazkari batera gonbidatu zuen, eta plater bordo bat eta tanakunko jarri eta zizkistonetik eta Txillardegi geratu zen Txillardegi flipatu zuen. Eta, bueno, alare, zan nahiko aristokrata horretik jarrienik aristokratak edo batu etzai guztatu aristokratak, gehiago zala, burgues rurala, ez dakit, aristokrata etzai guztatu, egitzek bere zeratik endabat, izatea bada, aristokrata rurala eta nabazu txikia, eta multimilionarioa, baina, bazu zerari ez. Eta hori, etxean, neskame danak euskaldunak, eta neskameak, eta zeak plater mordo bat, eta zeak etiketak, hori. Eta orduan, hor, horiekin, ieslari hori, errefuxiatu horiekin, eta Telesforo-Monzon aldotatik oso irekia izan zen, eta PNV-ko batez ere joxatu nahi egitzenean izaula eta horiek itxintzien, eta horiek duten ezer jakin nahi horretaz. Eta zera berriz, Telesforo-Monzon berriz, orduan hasi zen esaten lehengo gudariak eta gudari zarrak eta gudari berria esan zagun, ez? Etakoak, gudari berriak, eta zarrak, Otamasiko gerrako gudariak, ez? Orduan hasi zen. Eta hor, hasi zen, gero, bakizu iparraldean ere hiruan, jaratzen du hiruan itxasun egin zen lehenengo aberri eguna, hiruan ere egin zen zerrera, hirukoa dago nola izain da, eta hor parte hartu zuten bai Txillardegik eta bai Monzonek hartu zuten, eta hor badago Manuel Irujorekin 73an gutun truke bat, eta nolabait inflexio puntua markatzen du. Ordura arte, Telesforo-Monzon eta Manuel Irujo oso elkarren lagundak ere bai, elkarren lagunak, jone esan dizuet, ibili mitinetan ibili ziela, ez dakit 200 mitinetan, Nafarroan ibili ziela, eta gaina batutan harrika eta abar, aldun horrek, izketuzun handia lotzen du, eta zera egiten du. Eta lagun handia ziren, baina badago gutun bat, 73koa, non Irujok esaten dio, bera, oain, erbesteko Eusko Jaurlaritzako ordezkari sozialista hil eginda eta honekin dabiltza eta segurazko hau izango da horrengoa eta berda. Telesforo esaten dio, ez nago, onda hortan, ez nago rollo horrekin, nahi horrek ez dit bat axola erbesteko Eusko Jaurlaritzan alderdi sozialistak zin aukeratzen duen hildako horren ordez. Ni oan ilusionatu nago. Nik ikusten dut, lehen autonomia estatutua, nik uste dut gaur beste kontzientzia daukala Euskal Herriak, eta aukerak ikusten ditut Euskal Estatu bat sortzeko. Hemen iparraldean sortu da, abertzaletasuna sortzen ari da, indartzen ari da, Nafarroan ere gauzak aldatzen ari dira, eta benetan esaten dizut, Manuel, nik oan posibilitatea gehiago ikusten dut lehen baino eskola abertzaletasuna aurre ateatzeko eta independentzia lortzeko eta bar. Beraz, hori ikusten da oso ikuspegi ezberdina zituztela, lagunazia, baina politikoki oso ezberdin ikusten zuten planteamentua. Esketa horra inez, baina ez dakit. Aurrera ingarren, ez? Esinte, aurrera. 10 minutu, bale. Bueno, orduan, 10 minutu behatzezkit, aurrera ingoet eta jokatuko naiz garai itxaropentsu horretan, milatzen dut amabost, alde batetik garai gogorra, hemen beti bakizue estado de extensión, salbuespen estatuak eta ezageta, eta represio gogorra eta garai gogorra, baina aldi berean garai itxaropentsua, ez? Eta hor, Telesforok ze esaten zuen. Franko egiten zanean zein behar gendu, zein behar zan.
politikoki zein behar zen. Eta, bera, hor Txillardegik alde bat egozun da beak bakarri gatu zen alde hortzatik. Lehen, ibili zen beti Txillardegi bezala fronte abertzalea sortu nahian, eta 1911an ez zituzten batzuk eta bar. Eta horre ibili zen, eta garai hortan Franco oian hil zen, hori esan behar da, oian hil zela ez Mussolini eta zela, eta han azkenetan zegoela eta bar, bueno, bakizuen, movimendu handia zegoen, hemen salbospen egoeran genden, eta hor, ze esaten zuen, zeak, Telesforo Monzonek, Donibane Beltzunen zegoen, eta irakurri muizuen zatitxo bat, zabatetik, 1985ko ustailean, Telesforo Monzonek eta EAJ biak zirela beharrezkoak esaten zuen. Hori idea nagusi izan da Monzonegan, eta EAJ, bera beti sentitu izan da EAJ-koa, eta aldi berean, etakoa ez dakit sentitu izan da, EAJ-koa, baina nolabait biak alkartzeko nahi hori beti izan, beti, bitzetik, garaia hortzatik aurrera bai. Eta berak esaten zuen, ez dut inola uste etaren diktadura bat gure herriak aixe onartuko lukeenik. Ez gaur eta ez bihar. Neu ez behintzat, argi eta garbi esaten dut. Ez etarena eta ez beste inorena. Baina etari gabe Euskadi zuzendu nahi izatea gaur, amets hutsa deritzait. Hori ere ez luke geure herriak egun inola ere onartuko. Eta geuk ere ez. Arriskuko garai latz eta zail honetan, preseski, garai hartan hilabeteko salbuespen egoera zegoen Gipuzkoan da Bizkaian, 2015ko apirilaren atasitik hasita. Ez baitu lotsarik aitortzeko. Euskal abertzaletasunari ez diola eta hasiera eman, baina jarraipena bai. Aberriak ez diola etari bakarrik bere pizkundea zor, baina etari ere bai. Aberriari odola ez diola etak bakarrik eman, baina etak ere bai. Ematen ari, argati diogu, atzo eta gaurko gudarien izenean, atzo eta gaurko abertzaren izenean, hitz egin ahalko digun jaurlaritza nahi dugu. Pekatu da horren beste eskatzerik. Telesforo Monzonek argi dago Espainiako estatuaren mendetik askatu eta Euskal Estatua sortzea nahi zuen. Orduan, zer egin behar zen Franco hil berritan, esaten zuen. Zer egin behar da, provintzietan, hemen badago, hau hemendik anartu. Berak erderaz idatzi zuen, ari uste, indar gehiago daukala, itzulita ere badago, baina bera esaten zuen. Euskal Iruta Masiko ustailekoa da, bi artikulu idatzi zituen Iruta Masiko ustailean, eta hemen ikusten da berak zer planteatzen zuen. Lehen aipatu dut, Txillardegirekeko kontrastea. Txillardegik garai honetan esaten zuen, hauteskundeak, jo gaitezen hauteskundeetara, berak ESB, Euskal Sozialisten biltzarraren sorreran ibili izan, eta Txillardegiren zera izan zen, pixkat Carmelo hori kendu diot, baina, momentua bakarrikan kontraste egiteko Telesforo Monzonekin. Esaten zuen, gu abertzalegea EAJ ezela, baina gu sozialista gea, ez geak kristodemokratak, orduan, ni sozialista izanik, zergatik, nik ez dago alderdi, EAJ ez nago ordezkatzen. Orduan, ni nahi dut, alderdi sozialista humanista bat, ez komunista, nire alderdi sozialista humanista bat, baino, independentista, baino sozialista aldi berean, ez kristodemokrata. Orduan hor, Telesforo Monzon, bakarri gatu zen, Telesforo Monzon etzan ESN-ean, berak jarraitzen zuen, nolabait abertzale guztiak zarrak eta berriak alkartu nahian, beha zubigile lana egin nahi zuen, zubi izan nahi zuen, eta berak esaten zuen, berak esaten zuen, hemen hauteskundetara junda ez da ezer egingo. Hauteskundeak trampa badia, nolabait Espainiak aurrera ateratzeko berea. Eta hemen egin behar duguna da, esaten zuen, zapatzen dudan.
es el pueblo mismo quien, por propia iniciativa, las está celebrando. Elecciones. Elección buruz ari da, esaten du. Son elecciones sin urnas. Ciudad por ciudad, pueblo por pueblo, Euskal Herria ha comenzado ya a manifestar su voluntad de forma inequívoca. Irún, Donostia, Bilbao, Iruña, Santurce han votado ya sin papeletas prefabricadas desde Madrid. Han votado saliendo a la calle. Eso es todo. Día a día, toda Euskadi debe irse convirtiendo en un inmenso plebiscito, sin urnas. Plebiscitos parciales que preparen el terreno para el gran plebiscito nacional, que consista en que el día X 1 millón de ciudadanos vascos salgan a la calle a manifestarse a la vez. Ese día habrá que presentarse en Iruña, capital de Euskadi, para pura y simplemente proclamar constituido el Estado vasco y tomar el poder. ¿Para qué? Para pactar. Para llevar adelante este plan no se requieren urnas, lo que se necesita es unión y coraje. Las urnas vendrán después. Ellas marcarán a Euskadi su rumbo definitivo. Da pactar horrekin, edo itundu horrekin, esan nahi zuen, armak ustea etak Madrilek Euskal Estatua onartzeko baldintza. Bakigu oso idealista eta gaur honetik oso utopikoa ematen dut, baina berak normali planteatzen zuen garaiotan, prozesaren ondotik esango nukeen aldi bakarreko independentzia. Aldi bakarreko independentzia, kalea atera, milioi bat atera, eta gero Letonian da Estonian da zez erori zenean, edo urs erori zenean, egin zutenaren antzeko gauza bat egite, hori planteatzen zuen, berak zeugan bat ere sinesmenik Espainiako estatuak jarritako hauteskundeetan eta za horretan, ez? Hori entzun, gero, lau urte, etorri zen, askatasunaren zutabearekin etorri zen, Kolumna da Libertasean, Bergarara iritsi zen 2017an, eta, azkeneko lau urtean, egin bizan, kartzelan, langraitzen bizuten eta bar, eta pitzazazu ja hona etorri zenean 73 urte osuzkan, bera biratzen raukoa zen, eta 73 urtetik eta 17 batean hiltzan. Azkeneko lau urte horiek izan zituen oso gogorrak, oso komprometitu da. Inoiz baino gehiago komprometitu zen politika hori, eta bar, eta, bueno, nik uste bukatzeko eta gero galderak zuek egingo dituzue gauza asko utziet, baina nik uste niko ala. Eta, izan da, izan bepskete errepika ezina izan dela oso zaila dalako personajea sortzea, alde batetik aberatzetxekoa, lasai bizi besterik ez zeukana, bere ondarea gizenduz, akzio bitatez zuzendarak, hori alde batea utzi eta berak konprometitu zen. Eta horrek ere nolabait ematen du, ez? Jende bat egon da, Euskal Abertzaletasuna sinistu duena eta bizia egon duena, bere ate esan daiteke, zeak ere, Zentzuago Mozonek hori egin zuela, ez? Berrota 10 urte pasa eskaini zizkion Euskal Herriari, ondarea, uste galdu ditu, anekdota baren astu zeitu izatea, baina baserri bat berak eta nola zuen, emaztea nola zuen. Josefarekin batea baserri bat saldu zuten, zertarako eta Lakonberen liburutegia erosteko. Eta Lakonberen liburutegia, baserri hori saldu zuten, urrea lortu zuten, kilo bat urre, eta garai hartan kilo bat urre 500.000 libera zaharra, izan batea zitzian, eta horrekin erosi zuten Lakonberen liburutegi hori. Eta hori zatarako, Euskal Herriak, beste herri bezala liburutegi nazionalaren hasikin batzuk edo hasiera bat izan zezan eta beste liburuki batzuk batea, horrek berak patrikatik jarri zuen, diru hori. Eta gero, Olaso Dorrea ere gaur egun,
Pitzat familiaren eskuestago dago beste erakunde bat, horren izen da bar, eta bere ondasuna izan nahi dut, herriari utzi ziola ez. Eta sarrigarria da, lako figura bat. Eta sorekin amaitzen.